Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, Eneko Bernaldo de Quirós izango dugu Apellidos Vasco-Navarros proiektuari buruz hitz egiteko. Eta ondoren, San Fermines 78 gogoan elkartetik Sabino Kuadra izango dugu. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1857an, Mangal Pandey soldadu zipaioa urkatu zuten Indian, Britaniar soldaduen aurkako eraso bat egotzita. Gertaera hau giltzarria izan zen, Britaniarrek indiarren erlijio ugariengatik zuten mespretsua eta ekonomia esportaziora bideratzeko erabakiekin batera, Britaniar koroaren menpe zeuden 1857ko zipaioen matxinada abiatzeko. 1963ko egun berean, Peruko mugimendu feministak Miss Unibertso edertasun lehiaketaren aurkako manifestazioa egin zuen Liman. 100 emakume bildu ziren Sheraton hotelaren aurrean, barnean lehiaketa burutzen ari zirela. Emakumeak kosifikatzearen aurka mintzatu ziren, orduko prentsak sorginen matxinada deiturikoa giltzarria izan zen herrialdeko mugimendu feministaren ikusgarritasunean. 13 urteren ondoren, 1986an, Greenpeaceko kideek Nevadako arma nuklearren entsegurako poligonoan sartu eta proba geratzea lortu zuten. Mighty Oak izeneko entsegu nuklearra behin-behinean gelditzeagatik 82 kide atxilotu zituzten. Mugimendu antinuklearrak ekimen andana egin zuen Nevadako poligonoaren aurka. Azkenik, 2003ko apirilaren 8an, Irakeko gerra jarraitzen ari ziren 2 kazetari hil zituen Bagdaden armada estatubatuarrak. Tanke batetik tiro egin zuten Palestin hotelaren aurka. Kazetariak Joseko Uso Galiziarra eta Taras Protsyuk Ukraniarra ziren, Telecinco katekoa eta Reuters agentziakoa, urrenez urren. Tarek Ayoub kazetari palestinarra ere hil zuten Bagdadeko Al Jaziraren egoitzaren aurkako erasoan. Egun hartan, AEBen kontrolpekoak ez ziren emisio guztiak eten ziren Bagdaden. Argazkian, Espainiako Kongresuko fotokazetarien protesta aznarren aurrean. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste honetan, Pasko astea dela eta, agenda ezberdina izango dugu. Aste azkenean, sormen lantegia. Zure izena hieroglifikoetan. San Jorgeko zibiboxean goizeko 10:00-tik 11:30 €, 2 euroko sarrerarekin. Ostegunean aldiz, zinema izango dugu, Juslarrotxako zibiboxean. Justin y la espada de valor. Eguerdiko 12:00etan izango da eta sarrera doan izango da, aurrez izena eman da. Arratsaldeko 6:00etan, aldiz, Milagrosako zibiboxean ipuin kontaketa izango da. Un castillo lleno de historias. Doakoa edukiera bete arte. Ostiralean, Bilotx kale antzerkia izango dugu Mendillorriko zibiboxean. Arratsaldeko 6:00etan izango da eta doako sarrera librea izango du. Larunbatean, beste hainbat ekitaldiren artean, Unibertsitate antzerkiaren erakustaldia izango dugu Iturramako zibiboxean, antes de que amanezca. Arratsaldeko 7:30etan izango da eta euro bateko sarrera izango du. Azkenik, igandean, goizeko 10:00-tik 11:30 Legonautas robotika lantegia izango dugu Milagrosako zibiboxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroak estatuko nitazeno kontsumoarekin lotutako lehen heriotza erregistratu du. Fentaniloa baino droga indartsuagoa da. Lehenengo puntuan, hildakoa 21 urteko gaztea zen, opioide hau esnifatu zuena. Bigarren puntuan, gertakaria 2024ko abuztuan gertatu zen, baina orain bakarrik argitaratu da. Hirugarrenean, medikuek ohartarazi dute intoxikazio hauek tratatzeko zailtasunaz. Argazki nagusian, Paul Seixasek zaleen berotasuna jasotzen du Aralarko San Miguelerako igoeran azken zatian. Honen titularrean, Seixasek Aralarren erakustaldia egin du. Mendukiloko aitzuloetan irabazi du nagusitasun handiarekin eta itzulia gainditu du. Eskuineko berrietan, horiz, auzi zibilak 16% jeitsi dira bitartekaritza derrigorrezkoa bihurtu delako. Azpian, Txibitek hauteskunde aurreratuen aukera baztertu du. Jarraian, Trumpek zibilizazio oso bat suntsitzeko mehatxua egin du.
Ondoren, Nafarroa Europako eskualde liderra da berrikuntza zirkularrean. Bestetik, senide zuzenekoek bakarrik aurkeztu ahal izango dute eutanasiaren aurkako errekurtsoa. Azpian, takonerako hegaztiek askatasuna berreskuratu dute 4 hilabete geroago. Azkenik, Artemis 2 ilargiaren alde ezkutua ikusi ondoren itzulera prestatzen ari da. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Zergak hobetu dira errenta baxuentzat Nafarroan, baina okerrera errenta altuentzat. Nafarroaren erronkak 110.000 eurora arteko zerga tratamendurik onena eskaintzen du Euskadik. Irudi nagusian, Teherango Sharif Unibertsitatea, bomba estatubatuar eta israeldarrengatik txikitua. Honen lerroburua, tentsio maksimoa gerran. Trumpek mehatxuak areagotu ditu eta Irango zibilizazioa suntsitu dezakeela dio. Eskuineko berrietan, PSOEren dirua zuten gutunazalek Abalosen aurkako lehen epaiketa markatzen dute. Ondoren, Nafarroak izan zuen Espainiako lehen biktima nitazeno kontsumoagatik. Azkenik, eskariaren araberako garraio zerbitzua basaburua haranean. Goiko berrietan, Seixas, munduko txirrindularitzako harribitxia Nafarroan da nagusi. Azkenik, Rafa del Amo, Espainiak Nafarroan jokatuko du 2028an. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. ETB on aurrentzako kate bihurtuko da egunean 12 orduz, eta ontzat jo dute eragileek erabakita. Lehenengo puntuan, ETB iruistearen ondorioz, euskarazko edukietan sorturiko hutsunea beteko du EITB kala. Bigarren puntuan, euskaltzaleen aktibazioaren eta presioaren emaitza izan da, pantailak euskarazen iritziz. Hirugarrenean, astelehenean hasiko dira emisioak, goizeko 7:00 arratsaldeko 7:00. Argazki nagusian, Paul Seixas maillot horia soinean, mendukiloko Kobe zuloetako helmugan, atzo. Honen titularrean, Goiaingeruaren hegalak jantzita. Paul Seixas liderrak erasoa jo du Done Mikel Aralarkoan goiti, eta ia minutu eta erdiko aldearekin irabazi du Euskal Herriko itzuliko bigarren etapa. Beheko berrietan, Alain Iriartek deszentralizazio orokorraren alde egingo du Euskal Elkargoko lehendakari bada. Jarraian, bizum dendetan, ordainketa sistemak. Ondoan, abortatzeko eskubidea konstituzioan babestea proposatu du Espainiako gobernuak. Azkenik, Guardian eta Glavista berriz irekitzeko ituna gertu dagoela baieztatu dute instituzioek. Goiko berrian, Iratxe Uriarte, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidenteak dio. Etxebizitza eta enplegua dira gazteen kezka nagusiak, baina baita ongizate emozionala ere. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Lakuak eta Laudiok Glavista eta Guardianen berriro irekitzeko aukera ongi etorria eman dute. Industria ministroak eta Laudioko alkateak VSF eta Gaviotaren arteko eskaintza oso interesgarri bat baieztatu dute. Argazki nagusian, Orion etxera itzuli da historiako bidaia luzeena egin ondoren. Tartean, Euskara, enplegu publikoaren legea, aurrerapena ala aztopoa hizkuntza eskubideetarako. Bestetik, Gernika, urtasunek txosten teknikoak erabili ditu transferentzia ukatzeko. Azkenik, itzulia, Paul Seixas txapeldun izendatu dute Aralarren eta eroso sendotu du bere lidergoa. Eskuineko berrian, zibilizazio oso bat deuseztatuko duela esan du Trumpek. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat.
Kaixo eta ongi etorri gurera, Eneko, zer moduz? Ongi, ongi. Konta eguzu lehenik eta behin, gaurko elkarrizketa kuriosoa da, nire guztokoa behintzat, baina konta eguzu lehenik eta behin nor zaren eta zer egiten duzun? Bueno, Eneko Bernaldo de Quiros Royo naiz, eta nik egiten duana da, abizenen ikerketak. Hau da, jatorria non duten bilatu, zer esan nahi duten, eta, pixkot abizenen historia kontatu, hori da, egiten duana behin. Badezu Instagrameko kontu bat, nagusiki nik ezagutzen dutenagatik hori da zure paper nagusia. Nondik sortzen da ideia hau Instagram kontu bat egiteko, sare sozialetara zabaltzeko eta zure abizenen ikerketa hori zabaltzeko? Hasiera baten, orain dela 5-6 urte hasi nintzen egiten nire herria, Iturgoien da, Lizarratik gertu do, eta hasi nintzen egiten ikerketa bertako abizenei buruz, bai, genealogialei buruz, etxeen izenei buruz, bertako kondairak jaso ere, eta orduan liburu bat idatzi nuen. Eta konturatu nintzen azken finean, nire herriko abizen asko herri desberdinetan errepikatzen zirela. Eta esan nuen, informazio pila bat daukat hemen, hasiko nahi zabaltzen, eta nola egin? Azkenan erabaki nuen Instagrameko kontu bat irekitzera. Eta hortikan hasi nintzen zabaltzen abizen horiek, orduan jendea hasi zen jarraitzen kontua, eta gero hasi zen baita ere beraien abizenak eskatzen, ez? Horrela hasi zen pixkot ideia, kontu hori. Eta horrela hasi zen zabaltzen, baina behintzat ideia nire herritikan dator. Hau da, nire herriko informazioa bilatzen hasi nintzenetikan. Eta nondik datorkizu historiarekiko edo abizenekiko edo zure herriarekiko jakin min hori? Ni 18 urte nituenean hasi nintzen Gasteizen historia karrera egiten, baina ez dakit iraundu nuen ez da 2 hilabete ere. 2 hilabete pasatu ziren eta bueltatu nintzen etxera. Zitzai da gustatzen ikastea, estudiatzea. Eta hor betianik izan dut ikertzaile edo historiadore puntu hori, eta hortik dator, behintzat, historia gustatzen zaidalako, eta kontuatu nintzen, abizenen historia ikertzerakon, kontuatu nintzen, kuriosoa egiten zitzaidala, gustatzen zitzaidala hori ikertzera, eta genealogia, eta hortikan dator. Historiaren parte bat da, genealogia, eta abizenen jatorria, eta hortikan dator pixkot afizio hau, ez? Noiz sortu zenuen Instagrameko kontua? Instagrameko kontua nik esango nuke, ez nago seguro, baina esango nuke datorren, ekaina hontan egingo dituela 4 urte. 4 urte, ja. Eta jaso zenuen erantzun hori, hasi zinen momentu horretan, espero zenuen jasotzea babes hori? Hasieran ez nuen espero, ez. Zegoen jende asko jarraitzen ninduela, ez, 1000-2000 pertsona, hola, baina batean, atera nintzen ETB-en, atera nintzen egunkaritan, atera nintzen leku askotan, eta batean, geroz eta jende gehiago, eta gero ere zabaldu zen Hego Amerikatik, eta orduan Argentinar asko, txilenoak, kolombiarrak, denetarik, eta derrepente, batean, banago hori. 55.000 pertsona ditu ala ez, jarraitzen nire kontua. Ez nuen espero, ez. Izan zen nahi gabeko gauza bat. Eta zer dute berezi Euskal eta Nafarra abizenek, edo agian ez dute zer berezi, besterik gabe gureak dira eta horregatik ikatzen dituzu, baina badute berezitasunen bat? Badira, abizen asko errepikatzen da formula, bai Espainian, bai Frantzian, bai Portugalen, ez, dela patronimikoa, baina behintzat badaukagu berezitasun bat hemen dela leku askotan etxearen izena jartzen zela abizen bezala, ez. Eta gero badira beste abizen batzuk oso kuriosoak, oso bitxiak direna, Euskal Lurraldetan direla, holako formula arraro bat daukatena dela adibidez izena gehi lanbidea, adibidez Lope Arotza, esan nahi duela gazteleaz Lope el Herrero, ez? Eta hori da hemengo abizen
ez da tipikoa, baina bai autoktonoa, ez, hemengoa. Eta formula hori bakarrik hemen eman da. Ez beste leku batzutan ez da eman nolakorik, ez Frantzian eta ez Espainian. Osea, ez dago Lope Herrero abizen bat, edo Juan Carpintero abizen bat, hori hemengoa da. Adibidez, bai txiki hori batzuk. Hori bai galdetu nahi nizun, ea bazegoen abizen tipikoki euskalduna, ikusten dut bai ez badagoela, badezu beste adibideren bat, abizen mota bat, soilik Euskal Herrian aurkitu daitekeena? Bueno, badira ere goitizenak diren abizenak, osea, jatorriz goitizenak izan zirenak eta abizen bihurtu zirenak, olako deskribapena egiten dutena, pertsonari buruz, adibidez, eskutxuri, eskuak txuriak zituen gizon bat, zergatikan, igual okina izango zen, o irinarekin lan egingo zuen, o igeltxeroa eta eskuak zuriak zituela, igoitizen hori zeukan, eskutxuri, eta azkenean abizen bihurtu zen. Badira beste batzuk oso bitxiak, batez ere Nafarroako iparralden, adibidez galtzagorri, pentsatzen duzu, zergatikan galtzagorriak eramaten zituelako, eta edo igual galtzagorri izaki mitologikoaren antza zuelako, ez dakigu, baina behintzat olako abizen bitxi batzuk bai daudela, Nafarroako iparralden batez ere. Zer kontatzen dute abizenek guri buruz? Norberen abizenek zer gordetzen dute pertsona horri buruz? Bueno, kasu askotan esaten dute gure arbasoen lanbidea zein zen, beste kasu batzutan esaten dute gure arbasoen jaiotetxea zein zen, edo inetxea esaten dena, edo orubea beste kasu batzutan ere. Beste batzutan ere esaten dute zein zen gure arbasoen izena, eta beste batzutan ere izena esan duguna lehenez, izena gehi lanbidea, adibidez, esan duguna, badago abizen bat dela Peru Zurgin, orduan badakigu gure arbaso bat izan zela Peru izeneko gizon bat, eta gainera zurgina zena, ez? Eta kasu askotan ere esaten dute gure estatusa zein zen garai batean, ez? Noblea, noblea, eliz gizona, eta olako gauzak ere esate dituzte abizenak, ez? Kasu askotan, bai. Abizenen munduan eta badago mito edo gezurren bat zabaldua dagoena? Bai, badaude mito asko eta gezur asko, bai. Lehenengoa da, jendeak orokorrean uste du abizenek armarriak dituztela. Eta ez da haula. Abizenek ez dituzte armarriak familienak ziren, eta ez abizenenak, bai? Hau da, goini abizenaren armarri bat izan daiteke 5 panela, direla bihotz moduko batzuk, baina horrek ez du esan nahi goinitar guztiek erabiltzen alzutenik armarri hori, baizik eta goini abizeneko familia batek erabiltzen zuela armarri hori, bai? Hori oso zabaldua dago, jendeak eskatzen diteneko, zein da nire abizenaren armarria, eta nik beti esaten behar diet, ez da abizenaren armarria, baizik eta igual zure arbaso baten armarria, eta kasu batzutan armarri hori erabilitzuen arbasoa ez da zure familiekoa edo zure zuaitz genealogikokoa, orduan berez zure familiak ez dauka armarria. Hori da lehenengo gezurra, edo buloa ez, zabalduta dagoena. Bigarrena da oso ohikoa da entzutera, nire abizena lehen idazten zen euskaraz T-isakin edo T-zetakin, eta Frankoren garaian zerekin hasi zen idazten. Hori beste bulo bat da. Abizenak euskaltzaindia sartu arte, 1978 urtean, orokorrean, gaztelar grafiarekin idazten ziren, bai, bataio guztietan, erdi aroan eta aro modernoan, beti agertzen dira, CH-ekin, adibidez, Etxeberria, ez duzu inoiz ikusiko T-isakin, beti CH-ekin. Eta gero, badaude beste olako gezur batzuk, edo bulo batzuk, direla, Etxeberria abizen hijitua da. Edo ez dakizer abizen, Santxotena abizen agotea da. Ziren agote batzuk Santxotena abizena erabili zutenak, baina horrek ez du esan nahi Santxotena abizena agotea denik, edo ziren hijitu batzuk Etxeberria abizena erabili zutenak, baina horrek ez du esan nahi Etxeberria hijitu abizena dela, ez? Behintzat horiek dira gehien bat
zabalduta dauden gezurrak eta bulo horiek, ez? Eragina izan dezakete horrelako buloak zabaltzeak? Eragina zertan, barkatu? Ba ez dakit norberaren bizitzan edo ikerketan bertan agian zuri zailtzen dizute horrelako mitoekin topatzeak? Bueno, ez, azkenean, igual pertsona batentzat, mundu hontan hasten ari dena, igual bai, baina niretzat azkenean ja urte batzuk daramate lan hauek egiten, eta ez niretzako ez da traba bat, ez dit baldintzatzen behintzat, ez. Zure iritziz, gure abizenak historia eta iragana besterik ez dira edo identitatea ere badira? Bueno, identitatea ez nuke esango. Azkenean abizenak orain dela 400, 500, 600 urte sortu ziren, eta igual garai batean bai markatzen zuten identitate bat, baina azkenean urte asko pasa dira jendea elkartu da. Zu pentsatu adibidez zure zuhaitz genealogikoan milaka eta milaka pertsona daudela, eta bakarrik pertsona batek pasatu dizula abizen hori, generazioz generazio. Orduan, jatorria jakiteko ongi dago, baino ez du markatuko, ez dut uste gaur egun markatzen duenik, hori bai badago jende asko oso arro dagoela bere abizenataz, dituelako 8 abizen euskaldun, 16, 32, eta bueno, hori badago lotuta garai bateko nobleziarekin, eta nazionalismoarekin, abertzaletasunarekin, bai, zabaldu zen pixkot euskaldunak 8 abizenak baldin bazituzten, beste arraza batekoak zirela, pixkot olako beste bulo batzuk, ez? Baina, bueno, identitatea markatu dezakete, baldin eta zuk baldintzatzen duzun, nahasten baldin baduzu zure abizenak, zure ikuspegi edo politikarekin, ez? Baina berez identitatea ez dut uste markatzen duten. Nik ezagutzen dut jendea handia abizena dukana eta txikia dela. Bera, ez? Adibidez. Nola egiten dituzu ikerketak zuk? Hau da, imaginatzen dut, zure herrian erresago egingo zaizula, baliabide gehiago, ezagutza gehiago izango dituzu. Hortikan kanpo nola egiten duzu ikerketa? Bueno, normalen ja beti ikerketak egiten dira internetez. Badaude web horri pila bat espezializatuk genealogian, hor dago baita ere Euskadiko artxibo historikoa, Nafarroko artxibategi orokorra, eta gero genealogia eta heraldika liburu pila bat eta entziklopedia pila bat, ez? Informazioa hortik ateratzen dut gehien bat, eta behar baldin baduzeo zer gehiago, jartzen dut historia bat, eta beti dago norbait, herri batekoa, edozein herritakoa, laguntzeko prest. Zaila izaten da informazio fidagarria topatzea? Ez, normalen ez. Nik zabaltzen duan informazioa beti da fidagarria, hau da, beti dauka iturri bat, non esaten den egizko gauza bat, hau da, izan daiteke Nafarroko artxibategiko dokumentu zar bat, imaginatu 1580 urtekoa, edo izan daiteke jaiotza erregistro bat, baina beti da dokumentu, benetazko dokumentu bat. Ez dut inoiz zabalduko gezur bat edo ez daki zeinek idatzitako artikulu arraro bat non esaten diren gauza arraroak, ez? Edo, bueno, badira interneten gezur asko abizenei buruz, non esaten diren, holako fantasiak, zure abizena erregena zen eta ez dakizu talako gauzak, ez. Nire informazioa beti da fidagarria, eta benetazko iturrietatik ateratakoa. Zenbat lan dago Instagramen argitaratzen duzun post bakoitzaren atzean? Agian jendeak ez du ikusten hori? Ez du ikusten, ez dut uste ikusiko duenik azkenean, badirudi argazki batzuk ateratzen ditudala eta informazio paragrafo bat jartzen duela, baina hortik atzean badago lan asko, dago ordu desente, informazioa biltzen, jasotzen, gero mapak diseinatzen, nondikan nora mugitu den abizena. Izan daiteke, abizen erraz batek kentzen aldizkit igual 4 ordu, baina igual beste bat zailagoa dena, igual 8 ordu, 10 ordu, segun.
abizenaren arabera. Azkenean, abizen batzuk oso errazak dira egiteko, oso informazio gutxi dago eta gainera oso leku berezi batean dago kokatua abizen hori, eta beste batzutan, nibez, Agirre edo Etxeberria abizena, pues egon zaitezke hor berez, nahi baldin baduzu aste bat lanean. Edo gehiago, abizen batzukin egon zaitezke hilabeteak. Baina, bueno, hori ez da nire lana, hilabeteak egotera, orduan saiatzen naiz gutxi gora bera denbora aprobetzatzen. Ez dakit honen irudikapena den, baina ematen disentzazioa Euskal Herrian badegula gure abizenekiko, gure arbasoekiko eta identitate euskaldunarekiko, zuk esaten zenuen 8 abizenena, eta badegu lotura bat hor Euskal Herrian edo hori iruditzen zait niri, zergatik da hori horrela? Bai, bueno, euskaldunak, bai Nafarroko iparralden eta bai Gipuzkoan eta Bizkaian eta herri askotan, garai baten eman zitzaien kaparetasun unibertsala deitzen den gauza bat dela. Euskaldunak, Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak eta Nafarroko iparraldeko aram batzuk, bapatean, egun batetik bestera, noble bihurtu ziren. Orduan, gero, Euskaldun hauek joateko adibidez Ameriketara, joateko Espainiara lanpostu administratiboan lan egitera, edo gortean lan egitera, eskatzen zitzaien noblea izatera Euskaldun hauei. Eta, abizen horiekin egiten zutena zen, bereien noblezia demostratu, ez? Eta orduan, hori betidanik izan da, horregatik esan da, abizen euskaldunak nobleak dira. Eta gero, beranduago, abertzaletasunarekin, nazionalismoarekin, EAJak zabaldu zuen mito horiekin beste arraza bat, nobleago, betidanik euskara hitz egin dugu, olakoekin, beti mantendu zen pixkot arrotasun hori, ez? Hasieran nobleziaren kontuarekin eta ondoren romantizismoa, nazionalismoa mantendu zen. Eta gaur egun oraindik dago jende asko esaten duena, ez? 8 apellidos vascos. Arrotasunarekin, ez? Ez da pixkotatik dator, bai. Sare ez gain ere, badakigu apirilaren 15ean Iruñean ikastaro bat egingo dezula. Zer topatuko dugu ikastaro horretan? Bueno, bada hori da laugarren ikastaroa emango doana, egin dituen 2 Donostin, beste bat online, hori da laugarrena izango dela. Eta azkenean erakutsiko doana da zure abizenan ikerketa egitera, zure zuhaitz genealogikoa egitera, eta ahalik eta dokumentu gehien ateratzera, ikusteko zure familia noblea zen, ezen, nondikan atera informazioa, nola bilatu Nafarroko artxibategian, nola bilatu Euskadiko artxibategian, pixkot bideratzeko jendea beraien abizenen ikerketan, ez? 2 orduko saio bat da eta nahikoa da ikasteko nola egin zuhaitz genealogikoa eta nola ikertu zure abizenak. 2 ordu horietan egiten da bertaratzen direnen abizenen ikerketa edo zuk egiten duzuna da bidea erakutsi agian adibideren batekin eta gero norberak egin dezala bere lana? Hori da, nik egiten ditut adibide batzuk, abizen batzuekin, bai Euskadiko, bai Euskadin eta bai Nafarroan, porque azkenean iturriak edo artxiboak desberdinak dira. Orduan erakusten ditut 2 lurraldetako artxiboak, eta hori, egiten du normalen, abizen pare bat edo 3, egiten dugu proba bat, nola bilatu abizen horiek, eta gero bakoitzak bere etxean bilatzen ditu bere abizenak. Batzutan gertatu da, hori, abizen bat bilatzea eta kasualidadez pertsona batena. Bai jartzen dituala adibideak, ez? Esaten bali maiate, ni naiz, Legarreta Etxeberria abizenekoak, igual bilatzen dugu momentuan, ez? Eta ateratzen dira gauza interesgarriak. Baina bai, normalen egiten dira adibide batzuk eta gero bakoitzak egiten du bere etxean nahi duena. Zertan lagundu dezake norberak bere abizenak ezagutzeak edo bere familiaren historia ezagutzeak? Bueno, denbora inbertitu behar da, hori argi dago. Ez dizu etekin ekonomikorik emango, eta ematen dizuna da, lasaitasun bat, zuk jakin nahi zenelako, zure familiari buruz, askotan ateratzen da, ze etxetan bizi ziren, ze herritan bizi ziren,
zerritatik pasatu ziren ze beste herritara, ze lanbideak zituzten, ze negozio eramaten zituzten, agertzen dira ze gerratan borrokatu zuten, ze unitatean edo ze bataioian zeuden batzuk, olako gauzak ez, batzutan ere agertzen dira, inkluso familian batek hil zuela beste familia bateko bat, kontu arraroengatik, adibidez animaliak lapurtzen zizkiolako, olako gauzak agertzen dira. Orduan pixkot da joaten zara zure familia eta zure arbasoen ez dakit nola esan, zuhaitz genealogikoa eta informazio zuhaitza egiten. Gomendatuko zenioke jendeari bertaratzea eta bere abizenen inguruan gehiago ezagutzea? Bai, dudarik gabe. Bai, hori esaten duan, kurtso batzuk egin ditut eta jendea oso kontentu atera da eta nik uste dut flipatua gelditu dela, ze jendeak uste du zuhaitz genealogiko bat dela bakarrikan izenak eta datak, eta ez, hor dago informazio gehiago, informazio interesgarria nahi duenarentzat, ze kurioso nire aitona zen herri hontakoa, baina bere aita zen ondokoa eta pasatu zen onera lanagatik eta holako gauzak ez, komendatzen dut, behintzat 15-koa bete da, ja ez dago plaza librerik, baina aurrerantzean gehiago egingo ditut, seguro. Horrelakoetan, zer esango zenioke bere abizenak, bere arbasoak eta bere familia axola etzaiola dioen pertsona bati zer esango zenioke? Bueno, esango nioke behintzat probatzeko mundu hau, ze nik uste dut hor denok daukagula jakin min bat, hor gordeta, gure familiari buruz, eta batzutan zeo zer falta zaizunean zure bizitzan, ez, esaten zula, zer falta zait, zer egin dezaket, genealogia egiten duzunean, bilatzen dituzu erantzun asko utxune hori betetzeko. Bukatzen joan gara pixkanaka eneko, galtzen ari gera gure abizenekiko, gure iraganarekiko eta arbasokiko lotura? Bueno, ez dut uste galtzen ari garenik, baizik eta aldatzen ari da dena. Azkenean, globalizazioa, etorkinak, kulturan nahasketa, nik uste dut geroz eta gutxiago, hemendik aurrera, 21. mendetik aurrera, geroz eta interes gutxiago egongo da, azkenean abizenak nahasiko direlako, ja ez dira egongo 8 abizen euskaldun, ja egongo dira bi arabiar, bi euskaldun, bi ez dakiz zer, bi rumano, bi ez. Eta orduan, hemendik urte batzutara galduko da. Baina, momentuz, uste dut jende asko ibiltzen dela asunto hauetan. Bai. Aldaketa hauetan, trantsizio hauetan, zer galtzen da eta zer irabazten da? Bueno, galtzen dira abizenak noski, eta hori pena bat da. Azkenean abizen bitxiak da existitzen dira, eta oso bitxiak dira euskaldunen abizenak. Eta irabazi, irabazten dira beste kultura batzuetako abizenak. Ez dut uste arazoa denik. Azkenan hemendikan urte batzutara denak izango ditugu abizen batzuk euskaldunak, beste batzuk ez dakiz zer, beste batzuk espainolak, beste batzuk arabiarrak, ez? Mundua horrela etorri da, horrela etorri zaigu, eta hori, ez da txarra, ez da ona, baizik eta desberdina. Bukatzeko, Eneko, zer aurkitu dezakegu gure abizena bilatzen hasten baldin bagera? Aurkitu dezakegu. Batzutan sorpresaren bat aurkitu dezakegu. Batzutan aurkitu dezakegu adibidez gure abizena inventatua dela momentu baten. Umezurtz bat aurkitzen dutelako eta jartzen dioten nahi duten abizena. Beste batzutan aurkitu dezakegu gure familian adibidez hijitua edo moro bat zegoela, edo uste genuen igual euskalduna zena, baina resulta ez dela euskalduna, etorria dela ez dakit nondikan ez, ez dakit Inglaterratik, sorpresa asko aurkitzen dira, eta, denak dira onak. Mi esker, Eneko, gurera etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen, beste zerbait aipatu nahiko zenukeen?
Bueno, Instagramez aparte, badaukate web orria, dela apellidosvasconavarros.es, eta hor baita ere nire ikerketa guztiak igotzen ditut, web orria doain bisitatu daiteke, eta gero batzutan ere abizenen laminak saltzen dira web orrian, nahi duenarentzat, bai? Hori, bilatzen duzu abizena, deskargatzen duzu, eta gero imprimatzen duzu nahi duzun tamainan. Oso, mi esker Mikel barkatu, Eneko, eta mi esker egiten duzun lanagatik baita ere, eskertzen dugu denok, eta hurrengo baterako espero zaituztegu. Vale, eskerrik asko zuei, venga. Agur. Gero arte, aio. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Asteazkenean, ostarte zabalak izango dira zeruan, baina erdi mailako hodeiekin eta goi-hodeiekin jarraituko dugu oraindik. Hegoaldeko haizea ahulago ibiliko da eta arratsaldean iparraldera aldatuko da. Horregatik, Kantauri isurialdeko temperatura jaitsi egingo da. Mediterraneo isurialdean temperatura maksimoak igo egingo dira, minimoetan aldaketa handirik ez da izango. Udaberriko giroa nagusituko da. Ostegunean, udaberriko giro eguzkitsua. Zerua hodei gutxirekin egongo da orokorrean, noizbehinka erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko diren arren. Kostaldean, behe hodeiak ere ager daitezke. Goizean goiz behe-lainoa sortuko da. Temperatura minimo baxuagoak, kostaldean maksimoa jaitsi egingo dira, barnealdean berdintsu jarraituko dute. Iparraldeko haizea ibiliko da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Sabino, zer moduz? Oso ongi. Udaberri honetan eguraldi honekin oso konten. Orain hobeto, ezta? Korputza askatzen da eta oso konten. Bai. Gaurkoan, San Ferminak 78 gogoan elkartetik zatoz. Testu inguruan jartzeko konta iguzu, zer den elkarte hau, lehenik eta behin, mesedez? Bueno, elkarte honen helburuak dira, justu San Ferminan horietan gertatu zena, mahai gainean jarri, zeren estatuaren aldetik eta komunikabideen aldetik denbora luzean, baita ere, estaliak geratu zirelako, baztertuta eta inkluso kolpatuta, isunak eta guztiz ekitaldiak egiteagatik. Eta orduan gure lana izan da, hasieratik kontatzea lehendabizen ze gertatu zen, kontatu ez dena, eta gero beste aldetik erantzunkizunak eskatzea. Orain nik uste dut, nahiko zabalduta dagoela gertatu zena, segun zein, adin mailet. Zeren ikastetxetan eta leku askotan sartu gabe dago oraindik gaia. Baina, nahiko zabalduta, jendea badaki, gutxi gora bera, zerbait gertatu zela, beste lau batzuk badakite, zezen plazakoa, kalikoa, eta pertsona bat hil zuela poliziak eta hola. Eta, hori guztia da guk mahai gainean jarri nahi duguna. Laburki, ikusentzularen batek ez baldin badaki zer gertatu zen San Fermin horietan? Zer gertatu zen? Pentsa ezazu. Zu zezen plazan zaudela, goxo, askaria egin ondoren, pikin bate animatuta, eta hola, eta ja zezen plaza normal izan da, zezenketa, eta zuia prest, edo irtetzeko, eta ruedora jaisteko, eta peinekin batera, hortik ateatzeko. Momentu horretan gaude, eta batean, dozenaka polizia sartzen direla, plazan, borradakaka, eta pelotazoka, eta gero tiroka baita ere. Orduan izaten duzu, 20.000 pertsonen aurrean egin zela hori. Arrazoia zen izan zen,
peleatxoa sortu zela tendido batean, zeren zezen plazan lagun batzuk, peinakide batzuk, pankarta bat atera zutelako, amnistia aldarrikatzen, eta esaten San Ferminik gabeko presorik gabeko San Ferminak izateko. Hori aldarrikatzen. Eta bakarrik horrengatik, ezer esan gabe, polizia sartu zela hor modu kriminal batean, tiroka, inkluso. Hori izan zen, eta gero kalean, berdin, más de lo mismo. Más de lo mismo, eta berdin leku guztietatik, poliziak erasoak egiten, jendea defenditzen, izan behar zen moduan. Zeren ni abokatua naiz, eta abokatua izateagatik, karreran ikasen nuen, eraso bat egiteagatik defensa propian, hori legitimoa zela. Eta, klaro, kalean borroka handia sortu zen, izan behar zen moduan jendearen aldetik. Aurre egiten poliziari, kotxeak zeharkatzen, barrikadak egiten, botilak poliziaekin baita ere, baina, klaro, borroka hori oso desiguala zen. Zeren, batzuk izaten zutena zen hori, besterik ez, besteak bazuten borrak, bazuten pilota eskopetak, pistolak, subfusilak eta guziak erabili zituzten. Orduan oso desiguala. Pelea. Eta, hori zen gertatu zena. Kalean, tiroka, ibili zen polizia, subfusilek, bota zituzten tiro desente, eta horren ondorioz, pertsona bat hilik sortatu zen. Sortatu zen ez, hil zuten. Eta horrekin batera, 11 lagun bala zaurituta, eta 100 pertsona osasun zentrotan atendituta. Hori zen gertatu zena. Eta horretaz, hurrengo gunean polizia emisoratik entzun zen eta grabatu egin zen. Disparar con todas vuestras energías, no os importe matar. Hori zen agindua. Horregatik ibili ziren polizia, ibili ziren moduan. Orduan, goitik jaitsi zen agindua izan zen. Ez zen polizia bat, borroka batean, momentu batean nerviostuta, hasi zela tiro bat egiten, kasualitatez, ez. Germán Rodríguez hil zuten lekuan, adibidez, 30 impacto, bala impacto, aurkistu ziren hurrengo egunean. Kotxetan, arboletan, etxetan, eta haizean gero galdu zirenak. Eta altuera aurkitu ziren 80 zentimetrotik 2 metro eta 30 zentimetrotara altu ziren tiroak. Orduan, hiltzeko tiroak izan ziren. Hiltzeko tiroak. Agindu hori betetzen. No os importe matar. Gertakari hauek, ze larritasun maila adierazten zuten? Ze larritasun maila? Jendea beldurrez atera zen zezen plazatik, beldurrez, eta zezen plazako enfermerian, adibidez, jendea histeria jota, jende desente, oso nerviostuta, burua galduta. Zezen plaza ikusi zutelako, eta nabaritu zutena, izan zen oso eraso bortitza. Orain arte Iruñan ikusi ez zena. Nahiz eta borroka gogorrak izan hemen Iruñan garai hartan, greba orokorrak, manifestazioak, mota guztietako frankismoaren kontrako ekitaldiak. Eta hala eta guztiz, egun horretan ikusi zena, eta
pairatu zuena, jendea pairatu zuena, izan zen, inoiz ikusi zutena. Aldi berean, gertakari hau lotzen duzue baita ere, Gasteizeko martxoaren 3ko gertakariekin. Nola lotzen dira bi gertakari hauek? Bai, azken finean bi gertakari horiek transizioan kokatu behar dugu. Eta kokatuan zeuden. Eta transizio horretan, batzuk esaten dute modelikoa izan zela. Oso paketsua izan zela transizioa, oso eredugarri izan zela, modu ongi eginaz, Padres de la Constitucionek eginiko prozesu bat bultzatu zena, Adolfo Suárez, Martín Villa, Santiago Carrillo, Felipe González eta holakoak. Fraga eta horiek ekarri ziguten demokrazia guregana. Hori da diskurso ofiziala. Baina horrekin batera esaten ez zutena zen, eta esaten ez dutena, da horrekin batera violentzia izugarria ikusi zela. Aurreko hamarkadatan erabili zen bortizkeria handiena izan zen, dudarik gabe. Pentsa esazuzuk, Martín Villa barne ministerioaren egon zenean, 2 urte terditan, 125 pertsona hilik kalean, tirokatuak. Edo poliziak, edo Guardia Zibilak egina, edo eskuin muturreko taldeek egina. Ia, astero hiltzen zen pertsona bat, tirokatua. Eta hortarako zen hori, jendeari esateko, alderdi politikoa esateko, lehendabizita jendeari esateko, onartzen ez baduzue nik proposatutako transizio hau, frankismoaren erreforma hain zuzen, ikusiko duzuena, hau izanen da. Bultzatzen baduzu zuek, Gasteizen erabilitako borrokarako tresna greba orokorra, langileen aldetik, kalean mobilizazioak, langileek eta herriko jendearekin lotura bat izatea asanbladak egiteak, prozesu asambleario bat bultzatzeko, zer egiten baduzu bide hortatik, izango duzue holakorik, bai, eta espreski esan zuten Fraga Iribarnek eta Martín Villak, espreski hola esan zuten, bai, tamalgarriak izan direla gertatu direna, bai, sentitzen dugu, baina zer egiten baduzu bide hortatik hori izanen da ikusiko duzuena, errepikatuko dela. Orduan, saltsa horretan sartu behar, helburua zein zen, alderdi politikoak haustura demokratikoa eskatzen zutena, atzera pauso galantak egitea eta ireistea gobernuak eta frankismoak proposatzen zutena. Erregea hortxe ustea, armada berdina mantentzea, polizia eta Guardia Zibilik ikutu gabe ustea, erantzunkizunik ez eskatzea, amnistiaren legea onartzea, eta abar. Eta zuek irentsi behar duzue hori. Eta horren truke, libertade demokratiko formalak emango dizkizuet. Europa mailan homologatuak direnak. Orduan, zuek aukeratu. Eta, klaro, urte batean, justu, transizioa, garai horretan, Gasteizkoa, Iruñekoa, Montejurrekoa, Astebeltza, Madrilen, eta geografia osoa, estatu mailakoa, geratu zen, hilketez markatuta. Aipatzen zenuen, trantsizio eredugarriaren diskurtso hori mantentzen zutela eta oraindik mantentzen dutela, eta zehazki hori da eskatzen duzuena, diskurtso hori aldatzea,
erantzunkizuna hartzea eta onartzea gertatu zena. Eta impunitatea izan dutela orain arteko urte guztietan, ezta? Bai, estatuko zigorgabetasun eredu hori, eredu horri bukaera jartzea. Ja, bale. Orain arte, iaia 50 urte pasa dira garai hartatik. 50 urte horietan, PSOE uste dut 29 urte egon dela gobernuan. Gainerakoak PPek. Eta bai lehenengoarekin, PSOErekin, eta baita jakina PPrekin, berdin egon gara, gauzak estaltzen, eta bigarren irakurketa hau, non violentzia ere, estatuak erabiliteko violentzia ere sartzen zen, hori baztertu eta estali egin dute, eta bakarrik transizio modelikoa. Eta nik uste dut, hori oso jarrera irrimokin gainera mantendu dute. Bitartean kontrakoa esaten duenari, zigorrak edo isunak edo nahi duzuna. Eta kartzela inkluso. Eta, hala eta guztiz, memoria taldeek egindako lanengatik nik uste dut poliki aldatu egin dela guzti hori. Eta mende honen hasierarekin batera gauzak poliki aldatu egin dira. Eta lorpen batzuk egina ditugu, baina beste batzuk oraindik egina bai. Zergatik ez da oraindik egia oso argitu? Zergatik ez. Egia da. Eta egiaz hitz egiten badugu, egi osoaz hitz egiten dugu. Gaztelaniaz esaten den, que muchas veces es peor una mentira, una media verdad, que una mentira. Eta egia da. Eta orduan orain, zein ogeratan gaude? Bai, alde batetik, egiaren parte bat lortzen ari dela, adibidez. Biktimak zeintzuk izan ziren, errekonozitzea. Eta horren arabera, errekonozimendu ekitalditxo batzuk egitea, formalki, diru laguntzak ere ematea, eta hori, poliki, naiz hemen Nafarroan, edo Baskonga Gazetan, edo estatu mailan, lortzen ari da. Lortu dira. Errekonozimendu hori. Baina, justu horrekin batera, itxiaz egiten dute epaitegietako ateak. Erabat, aurkeztutako kereila guztiak bertan behera geratu dira. Amnistiaren legea, delata edo preskripzioa edo nahi duzuna, indarrean dagolako esaten dute epaileek. Orduan, itxiak. Eta azken memoria demokratikoaren legearekin segitzen dugu berdin. Eta gainera, ez duzu egia bai, baina sekretu ofizialen legea hortxe segitzen du. Eta egia lortzeko hori bertan behera utzi behar duzu. Ez dela, trampa bat da. Gobernuaren aldetik egiten ari dena. Bai, emanen dizute egia, errekonozituko dizut egia, baina egi puska bat, besterik ez. Eta gainerako guztiak geratzen da, oraindik ere agertu gabe. Estalita. Eta segitzen dugu berdin. Orduan, aurrera pauso politak egin dira, begira, torturatuak izan diren pertsona, zenbat pertsona errekonozituak izan dira, horrek adierazten duena da, torturaren kontua gizarte mailan erabat onartuta dagoela, baina zuk horrekin batera esan behar duzu, bai, torturatuak hau izan ziren, baina torturak egin zituztenak biktimarioak zeintzuk izan dira. Zeren azken finean, torturaren kontuarekin segituko dut, esaten duzu, ni ez naiz izan torturatuak, demagu. Baina interesa handia daukat, atxilotuta zortatzen banaiz,
komisalderian, beste aldean, torturatzaile bat ez izatea. Eta horregaitik nahikoa ez da onartzea zeintzuk izan diren biktima, baizik eta zeintzuk izan diren biktimarioak, eta garbitu erantzunkizunak eskatu pertsona horiek. Eta arduradunak suertatzen badira, hilo poliziatik eta zigor penalik. Tokatzen bazaie, hala, zigor hori betetzera eraman. Hori da eskatzen dena, eta hori ez da mendekua eskatzea, ez. Hori da gizarte eta estatu honetan dagoen legeriarekin egiten dena. Bai. Gaizki badago aldatu legeri guzia. Zer da gehien falta dena gaur? Egia, justizia edo borondate politikoa? Borondate politikoa. Borondate politikoa badago, dendena konponduta, dendena ezin da konpondu. Zigorra hortxe geratu delako, eta naiz eta erreparazio potente bat egin, gizarteak jaso duen kalteak oso importanteak eta betirako izanen dira. Baina, egiaren, azaldu ez den egia lortzeko borontate politikoa. Sekretu ofizialen legean ez du debekatzen klasifikatua dauden paperak ateratzea. Ez. Esaten duena da, gobernuak mantentzen badu klasifikazioa automatikoki ez dela izango. Baina gobernuak nahi badu edozein momentutan klasifikatuta dagoen dokumentazioa desklasifikatzea, arazorik gabe. Ez dago, beharrik ez dago, lege berri bat inkluso izatea, hobeki, lege berri bat izatea, demokratikoagoa eta baina arazorik ez dago, esateko bihar gobernua. Erabaki ezala, Zabaltzaren kontua. Desklasifikatu dena. Atxilota izan zen lehenengo momentutik dokumentazio guzia atera eta mahai gainean jarri. Berlin Gasteizen gertatu zenarekin edo Sanferminetan. Guk 11 aldiz eskatu dugu dokumentazioa eta ez badakizu zer gertatu ezaigun, zer esan digute? Dokumenturik ez dutela, horri buruz. Inolako dokumentaziorik. Zero patatero. Barne ministerioan, defensa ministerioan. Leku guztietan, paperik ez dutela. Baina, nola? Kartzelara orduan, lehenengo momentutik, hor, erregistro horretan, artxibatiro horretan, egon dauden guzia. Nola ulertu hori? Eta, con todo sumorro, segitzen dute hori izaten. Horien berriro eskatu dugu. Zer erantzuten diguten. Baina hau izanen da, laugarren aldiz eskatzen dugula. Aurreko 3 horietan, erantzunak ez. En este ministerio no hay documentación alguna referente al tema que usted, por el que usted nos pregunta. Tela marinera. Horri buruz ere hitz egin nahi nizun. Oraintxe bertan elkartea zertan ari da? Zein da egiten ari den lana? Bueno, claro, arlo ezberdinetan aritzen gara. Arlo judizialean, arlo sozialean, arlo instituzionalean, leku guztietatik pausoak ematen. Gaur egun, adibidez badugu, judizialki, 2 iniziatiba martxan. Bata Argentinan, irekita segitzen duena, zeren, batzuk pentsatzen dute, bertan geratu zela hori, baina ez da egia. Inputatuta segitzen du Martin Villa 12 hilketatik. Horietako bat da Sanferminetakoa. Judizialki hori da bide bat, eta beste bat hemen mugitzen ari garena. Orduan, ikusiko dugu.
eta pentsatuta badugu beste iniziatiba judizial bat egitea, baina momentuz, bueno, hori dago. Instituzionalki, orain aurrean duguna da 50. urte horrena. Ikusi dugu Gasteizen zen muntaia egin dute, zen lan egin dute bertakoek, ezta? Martxoak hirukoek. Eta antzeko zerbait egina dugu guk, eta eginen dugu. Kriston, urte horrena izanen da. Mugitzen ari gara, arlo ezberdinetan, peineekin, kantariekin, leku askotan gauzak egiten. Irakasleekin, hezkuntzan ere, gaia hori jorratzeko, leku askotan lana egiten ari gara, ezta? Eta hori da, batez ere, instituzioetan ere sartu nahi duguna, iniziatibak proposatzen. Eta hirugarrena da, sozialki, mantentzea pilpilean eta gehiago. Urtero egiten duguna. Normalean, urrian egiten ditugu hitzaldi ziklo bat, edo inguru ziklo bat, zinema eta memoria ere, aste bat egiten dugu urtero, eta bitartean, beste iniziatiba batzuk mantentzen dugu, ezta? Orduan, 3 esparru horietatik, soziala dena, instituzionala eta judiziala, jorratzen ari gara, momentu honetan. Eta batez ere hori, guk pentsamendua jarrita 50. urte horrenean. 2 urte barru izanen dena. 2 urte barru, dagoeneko aipatu duzu gauzak pentsatzen ari zeraten ala, ez dakit zerbait aurreratu daitekeen edo oraindikan urruti dagoen 50. urte hurren hori? Bai. Orain arte, zehaztu gabe daude gauza asko, baina diseinua eta lehenbiziko pausoak, eta inkluso bigarren pausoa, zehazten ari gara. Asmoa zein da, aurreko urtean hasi, 27an. 27an eginen duguna izanen da, lehendabizi, erakusketa potolo bat, erraldoi bat, oso ongi landuta, profesionalki eta politikoki, agian, igual, abenduan mugitzen hasteko, eta gero kursoan zehar, 28an, Erraiz herriko ibilbide bat izateko, mugitu. Eta 50. urte horrena prestatzen, giroa sortarazten. Horrekin batera, baita ere, unitate didaktiko bat, badugu bat, baina zahartu samar geratu zaigu, eta orduan ibiltzen gara berri bat egiten freskoagoa, gaurkotasun handiagokoa, eta asmoa dugu, baita ere, kurtso horretan zehar, egitea. 27an. Hori izanen da, beste bat, komiki gile batzukin ere, aritzen gara, komiki potolo bat egiteko, eta gero San Ferminetak hurbilduara, mural erraldoi bat egitea. Eta gero, 28an hasiko gara, urtarriletik hasita, San Ferminetako eskailera bat egiten. Orduan, hasiko gara hilero, ekitaldi ezberdin bat egiten, adibidez. Lehenengoan, hitzaldi ziklo bat, zinema ziklo bat, euskara eta euskal kultura jorratu beste batean. Orduan, holako ekitaldiak egiten. Asmoa dugu gero, peinekin harreman estuak izan ditugu betidanik, baina justu urte horretan harremanak gorpuztuko dugu gehiago eta elkarrekin egingo ditugu gauza batzuk. Asmoa dugu kontzertu potolo bat egitea justu San Ferminen bezperetan.
Eta, bueno, beste idei batzuk ere, zenbait arlotan, unibertsitatean, ikastetxeetan, gazteriekin, bla, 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 bla. Alde Zaharreko jendearekin, azken finean, Germanan Rodríguez hori horretan ibiltzen zelako, eta, bueno, erdi itota, ibiliko gara, baina konten, merezi duelako hori egitea. Azken urteetan, aipatzen zenuen egia pixkanaka burua ateratzen ari dela, zer esan nahi du biktimentzako prozesu horrek aurrera pausoak ematea pixkanaka? Bueno, biktimek esan beharko dute hori, ezta? Baina, hombre, nik uste dute beti antzeko zerbait gertatu zaigula. Guk egiten dugun ekitaldiekin, ekimenekin, beti haize pixkat hartzen dutela. Biktimek esaten, joder, bai, egia da, hori da gertatu zena, hori da gertatu zitzaiguna. Eta hori errekonozimentua, azken finean, haize fresko bat zure bizitzan sartzea da. Eta orduan nik uste dut oso interesgarria izango dela eta oso baliogarria izanen dela ikuspuntu hortatik. Memoria lantzea hau zertarako da? Memoriarik gabeko gaurkoa faltsua da, utzi geratzen delako. Azken finean, pertsonalki duguna, izan duguna kontuan izan gabe, gu ere ez gara deus. Eta gizarte mailan berdin gertatzen da. Gizarteak ahazten badu, edo ez badu ezagutzen, gerta zaiena, pertsonei, gizartei gertatu zaiena, zuk sostengurik gabeko gizarte bat eraikitzen ari zara. Eta etorkizuna marrazteko lehendabizi eta egiteko, hori ere beharrezkoa da. Ezin da deus ulertu naturan eta gizartean gertatu zena jakin gabe. Gertatu zenaren arrazoiak ezagutu gabe. Konponbideak sortzeko, gauza batzuk ez egiteko, beste gauza batzuk egiteko edo indartzeko, hori erabat derrigorrezkoa da. Eta horregatik etorkizun hobeago izateko, derrigorrezkoa da, jakitea gizarte honek edo gobernuek edo estatuek egin dutena ongiak eta txarrak, alde onak eta txarrak ezagutzea. Alde txarrak ez errepikatzeko eta alde onak bultzatzeko. Azken, ia 50 hauetan zer nagusitu da? Memoria edo ahanztura? Memoria. Memoria, baina ez memoria osoa. Lehen esan duen. Aurrera pausoak egin dira, eta aurrera pauso horiek, esan behar da, batez ere, gizarteak bultzatutakoengatik izanen dela. Instituzioak arremolke beti ibili dira. Gauza batzuk onartzen, eta beste batzuk segitzen dute oztopoak jartzen. Baina, nik esango nuke, gizartea lehendabizi, transmisioa eginda familiatan, kuadriletan, peinetan, San Ferminetako kontuan, hori lehendabizi, transmisio hori gertatu da, komunikabideetan ere, zenbait komunikabideetan, transmisio hori eginda, idatzi dira liburuak, egin dira bideoak eta dokumentalak, eta horren esker, poliki, gorpuztu eginda memoriaren egia, eta instituzionaletik azken momentuan, azken urte hauetan, onartu egin izan behar dute gertatu zena. Instituzio batzuk, pauso handiagoak eta gehiago eman dute. Beste batzuk, motzago geratu dira. Baina aurrera pausoak bai. Pixkanak aurrera. Bai, hoiz. Bukatzeko, Sabino, zer esango zenieke instituzioei eta gizarteari? Instituzioei,
Bueno, 50 urte daramatzagula kontu honekin, asunto honekin, gertakari latz horiek gertatu zirenetik, eta aski dela. Eta gauza simple bat eskatzen da, egi osoa jakitea. Beste herritan egin den moduan, Argentinan, Sudafrikan, Uruguayen, Txilen, edo, bueno, leku askotan, gertatu dena, hori, mahai gainean jarri, jendea ezagu dezan, eta beste aldetik horren arabera egia osoa ateatzen baduzu, erantzunkizunak ere eskatzeko. Eta gu momentu honetan, eta hori Madrilera eramango dugu datozen asteotan. Madrilera iniziatiba bat eramango dugu, gobernuak onar dezala, estatuaren erantzunkizun zuzen eta nagusiak. San Ferminetan eta Gasteizkoan gertatu ziren krimenen inguruan. Hori da eskatzen duguna. Gobernuak onar ezazuia, de una puñetera vez, 50 urte daramatzagula honekin, onar ezazu ezuek estatuaren erantzunkizuna. Importantea da, bai, eta hori egin dugu. Pasa diren asteotan 40 eskakizun aurkeztu ditugu Madrilen, biktima horiek, aurkeztu dugu ez, 40 biktima aurkeztu dute eskaera bat Madrilen, biktimatzat hartzeko estatuaren aldetik, gobernuaren aldetik. Eta eskaera hori lortua dago, baina horrekin batera eskatzen dugu, oso ongi, 40 pertsona horiek badute errekonozimendu hori, baina nahi duguna da, txanponaren beste aurpegia ere errekonozitzea. Eta txanponaren beste aurpegia da, estatuari dagokion erantzunkizuna. Onar ezazu zuk, gobernuak estatuaren izenean, garai hartan, San Ferminetan eta Gasteizen gertatu zenaren erantzun zuzena eta printzipala esaten. Hori da eskatzen duguna. Sencilloa, ez da? Bai, ulertzeko behintzat bai. Bukatzeko, Sabino, zergatik da garrantzitsua 78ko San Ferminak ez aztea? Bueno, beti erabiltzen duzu, holako, zenbaki borobilak, bultzada batek oso baliogarriak izan dira, orain arte, hemen Gasteizen eta leku guztietan. Baina, zenbaki potoloa da, 50, ez da. Baina, batez ere esateko ez, ekitaldi handiagoak eta potoloagoak izanen direlako, ez. Esateko, aski da. Horregatik da, importantea. Muga bezala jarri, hori, 50. urte horrena, esate da. Eta badaratzamagula ja 50 urte honekin, eta ezin da mugartatik pasatu, errekonozimendu hori egin gabe. Justiziako epaitegitako ateak ireki gabe, errekonozimendu integrala eman gabe. Bestela, etorkizunari begira, ez errepikatzeko garantiarik bermarik ez dugu izango. Eta oso importantea da, datozen belaunaldiekin, oso importantea da, bermeak jarri. Ez direla gauzak naiz eta berme horiek jarri, edozein gauza gerta daiteke, begira Trump honekin gerta daitekena, ez da? Baina, aurrera pauso politak egitea, eta estatuaren funtzionamenduak mugak handiak eta gogorrak eta altuak jarri, hori ez errepikatzeko gertatu zena. Mila esker, Sabino, gure etortzeagatik. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Ez, nahikoa.
Mi esker gurekin etortzeatik, animo lan guztiarekin, mi esker egiten duzunagatik baita ere, eta hurrengo baterako espero zaituztegu. Esker bilazuei, beti bezala. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamanago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.